Urte bat inorekin hitz egin gabe, eta bat batean... Nerekin aizu, bai. Hala, Francis, ikusi neska da. No ze uste zen nintzela da. Nerekin aizu? Claro, zerekin bestela. Zer esango dio pertsona bati ez duela ikastola joan nahi? Ez dakit. Probatu kaso ingo izu. Zurekin hitz egitea, norri naiz. Eixo! Hala, agur! Nahi bat zuetorri bihar zutazunera, agur. Zer lagun? Bea. Ni!